Bueno, aste bota behin mila esker, etortzeatik handanoi, gaur 9. trikiti txapelketa izango deu Joan den, 10 urte, ja hasi ginela antolatzen, 60 bikotetik gora izen ditugu urte hauetan guztietan, da espero aurrantzian beste batzuk izango ditugula. Eskerrik asko bai Unairi eta Mari Josei, epaile lanetan arituko dialago, eskerrik asko teknikuei, Andoni Lizarraldei, txoko musikalai, gaur grabatzea etorri zaigulako. Mila esker, Xagandeiko auzoko parteide guzti, hemen festa antolatzen ibiltzen dianai, trikigiro ire eskerrik asko, hau antolatzen launtzatik, eta nola ez, parte hartzaile eta behaien irakaslei eta etorri zaten guztioi, bale? Danai mila esker, danon launtzei bestela ezingo zalako dana antolau. Eta bueno, hasieri eman dakeo, guain garazik esango izkitzue zein izango dian parte hartzaileek, eta zea besti joko dituzten, bale? Bueno, eta urtengo txapelketan 6 bikote izango iteu. Batetik lehenengo Enaitz Alberdi eta Mirari Plazadola izango iteu. Goi Dergarro eta Araitz Elizalde, Araitz Etxaniz eta Onditz Alberdi, Joritz Arsoaga eta Iritz Arsoaga, Julen Labak eta Aritz Etxaniz, eta azkenak Janire eta Elaia Diaz. Bakoitzek 3 pieza joko dituzte, aurrena trikitixa, geofandangoa eta harinarina. Orduan, azteko, datorrela lehenengo bikotia, Enaitz Alberdi Alkorta Azpeititik 17 urtekin, eta Mirari Plazaola Torrontegi Arrasatetik 19 urtekin. Ongi etorri. Atxalde ondanoi. Altza trikitixa, horien altza. Parrandan giro alaia, eta dantzan egin aia, asko estimatzen dugu, sagardotegi garaia, parrandan giro alaia. Festa desfase mordoa, jendea gainezka doa, guretzat nahikoak dira, bakailao eta sagardoa, festa desfase mordoa.
egoera nabarmenak, ez dira atseginenak, errespetatu ditzagun, herrian bizi